Gitarra, mandolina, eta beste dela. Alberto Rodríguez. Banderaren maixua, Xavier Bezalute, Leturia. Soinu Maia, Zante, Txala. Eta nola ez, enezau, Pulse, ekipoa kortzegatik, eskerrik asko, Txala. Eta horrein bai, horrein audio, horrein gauzten betxera, horrein bai, altzatu deno, dena bazen altzaren horria, Txala horrein bai.
Bazen handi bat, esan dizuet. Hau palaudio nahi duzuen arte. Txalandi bat, gau honetan protagonista izan ditugun dantza talde eta bestelako entzat. Txalandi bat, itxakundia dantza taldea, txalandi bat bere entzatia! Itxakundia dantza taldea, venga aurrera! Eta hirugarren lerro bat ere bada, venga Itxakundia, aurrera! Txalandi bat, Jakelarre dantza taldea, venga Txalandi bat entzatia! Uzbeta dantza taldea, venga beste Txalandi bat, venga aurrera! Antere dantza taldea, venga beste Txalandi bat entzatia! Eta nola ez, Biabonatik, Gipuzkoatik, Oinkari dantza taldea, Gorka taldearen entzat Txalandi bat! Eta gure dantza irakaslearen entzat, Izaskun Iturri, dantza irakaslea, venga, bere entzatele Txalandi bat! Banderaren manxon dantza Xaberen ezaduzen eturia, Txalandi bat! Aitor Astururentzat